Herrienetarrok eta ongi etorri asteazken tradizionalen egunera. Gaurkoan esan genuen, goxo, esan diate daukatela arotzitxura. Orduan arotzak arkatza ukiten dabe, eta, bueno, arkatzik ez geneukanez, nik makila. Ze neurritako armarilua nahi duzu? A ber, bota, luzeran. Nik naut, 22 zentimetroko diametroko opila gaur. Ez, gaurkoan lehiaketa bat daukagu, eskerrean, 3 arrautzak gorringorekin, gurin pina batekin, opila daukagu, eta eskubitara, 6 arrautzak gorringo, esnea eta gozogile kremarekin, pantxineta. Zeinek irabaziko ote du? Zeinek irabaziko du? Intxau saltza! Gaur, 3 postre ekarri ditu, 3 postre tradizional euskaldun. Hori da. Beraz, bueno, asteazken tradizionala. Oso tradizionalak. Nik honi patri ditu diot, opila versus pantxineta, ez? Zebado de batzuk, pantxineta salea direna, bestatzuk opil saleak izango dira, eta guk biak ingo ditu, segiezan azkarre egiten dira, eta biak iteko denbora emango digu, eta gero ja, dastatuko ditu, eta bakoitzak eraki. Esan bezala horretu duen moduan, zuk intxaur saltza, klasiko bat. Gaur gora etorri gara. Bai. Eta hori, ezer baino lehen, 3 errezeta ditugu nontan, az gaitezen lanean, eta zuek, adi, apuntatu. Gurina, azukrea, limoia zala goporrean jarri eta robotean sartu ondoren nazi goitu. Almendra irina eta altzagarria gehitu eta hau ere nazi. Jarraian, irina eta arrautzak 3 tandatan gehituko dizkiogu ondo nazi eta labeko erretilu batean 175 graduta 20 minutuz labean sartuko ditu. Bitartean, gozogile krema bat ingo dugu, esnearekin, kanelarekin, limoia zalarekin. Hau, arrautza gorringoai, hartu almidoiai eta irinai eta azukreai gehitu eta ero berriro loditzen jarriko dugu. 2 ostore xafla hartuko ditu, bat beti ingo dugu gozogile kremarekin, gainean beste ostore xafla jarri, ondo itxi, arrautza gorringo eta esnegain nazketarekin margotu, almendra txikitoa gainetik bota, eta 20 minutuz 180 graduta sartuko dugu. Erretilua kendu, sare gainean jarri eta beste 20 minutuz labean bukatu erretzen. Dastatu eta ero aukeratu, zein gustatu zaizuen gehien. Orduan, opilarekin hasiko gara. Opila iteko, hemen, nik hau gozogile irundar baten errezeta da, eta bera jartzen du, nahasketa gutxin behar dira, aldan eta gutxin landu behar dela. Horretako, erabiliko dugu. Hau, eta legunean ogia iteko erabiliken duen, txerri bustana, ero latigo, ero deitzen da. Oin raketa erabiliko dugu. Hemen gurinu, kanpoko temperaturan gurina, azukrea eta limoi erdiren azala birrinduta dituko du eta nazi ingo du. Eta ero jongo dira almendra irina eta altzagarria. Eta esan dakoa, 3 tandatan garrantzitsua da gero, irina eta arrautzak, irin pixka bat eta arrautza bat. Nazten danean, beste irin pixka bat, beste arrautza bat. Gutxinaka, botatzea. Banaka, arrautzak eta irina. Eta gero, labera 175 gradutara. Oso ondo. Nik bitxule, lehenko aldiz ezagutzen dauela, opian existentzia. Ze antza, poste gipuzkoarra da, batez oso ezaguna bidasoa partian, bai Irunen, bai Hondarribin, eta, San Marcos egunean, amapuntakuek, euren, umiei, eta helduei, oparitzen jake nolako gozo tipiko bat da, ez? Guk, arrasate inguruan karapaixoa daukau. Asko zuego xua. Hortan eskara sartuko. Hau ez da, lehiaketa da pantxineta eta opila. Honekin da gero arrautza polit bat margotuta gainean jartzen zitzaion, eta hola oparitzen zuten, eta... Eta hori, gaur egun, kristoneko arrakasta dauka, sortzaileak izan ziren Txokolate Zelorriaga, Iruneko obradorien, eta gaur egun zabaldu da pila bat, eta hori, egun horretan bolondresak eta bie dituztela banaketak itxeko, ze omen da ikusgarrixa zenbat opil saltzen dien. Berez bai, opila da, olako, izenak esaten da bezala, opila, arrautzakin, bizkotxoa da, azkenean, baina... Margotze ituzte opilak, ontsen modernuek eta bebai, gainera jartze ituzte txokolatesko arrautzak, hori garatzen joan da. Eta eroen batek txokolate zuri arrautza batera jarriko dut. Pentsa. Justo ikusi duzue, gurina pomaderan zegoen, azukrarekin eta batu inda, limoi usaina daukagu hemen, almendra irina eta altzagarria ero holan legami hautza koialakada txiki bat. Hau, berriro nazi eta ero esan dakoa. 3 txandatan gehituko diogu. Arrautza bana eta irina. Kasu honetan, gari irina. Zuek, daukatzue zure aldian holan
Ez dago itxurik. Ez dago itxurarik amapuntakoak zeo paritzeko. Nik ez dago amapuntekoi, eta orduan paga eskatuko zen. Ni anaia, gure etxean anaia da bakarra daukana, da paga eskatu. Bai, bueno. Egia da, gaur egun, nik nire semean dakoia amapuntakoa eta itiapuntakoa aukeratuta dauzkat. Bai. Baina, ez dakit, tradizio jarraitzu biedan. Ze hori da asko, holan ez, jaunartzia da, holako bataia hoa da itxen zinunean, baina gaur egun, nik behintzat ez duten ezaingo, ez dakit. Jarriko da izenez, baitu, zuzara amapuntakoa. Hori da, bai, ni neukan nolan aitabitxi eta amabitxi, guretzako aitabitxi eta amabitxi, eta zan hori, Javi eta Ari, ez hori aitabitxi eta amabitxi, baina ni berez bataiatu gabe neoenez, baina, zan hori. Horre eskatu berdatzen zu pagia. Horre die, zu pagia eskatzeko, horre gana. Bueno, eta zehoz dauki aman komunian, gaurko bi postriek. Alde batetik jatorrixa, bixak euskalduna dira, eta beste batetik almendra. Bai. Azkenian, pantxinetak goitxik dauka, eta opilak, nazketan bertan, horako, almendra irina edo almendra txikitua. Eta almendrak varietate pila bat dauz, baina, varietate guk ezagutza duguna da, holan, gozoa eta leuna, forma holan biribilduakin, erabiltzen dela, bai errestak gasixetarako, bai errestak gozoetarako, eta historia pila bat daukana. 5.000 urteko historia dauka. Ze Kristo aurretik 3.000 urte dela, Egiptoko hilo bixetan eta aurkitzen dabe. Ja, aipatzen dira almendrak, gero, badaude, jeroglifikoetan, almendraak. Almendretan, ikusten die, edo irudikatzen die behintzat, eta zelan kontsumitzen die. Beraz, bada fruitu lehor bat, osasuntxua izatiaz gain, badukala bere jatorrixa. Jatorrixa da, Asia txikiko lan eskualde menditsuetakoa, gaur egun Turkia izango zana, eta hortik zabaldu zen Europara eta Ameriketara. Beraz, nik almendrak egitea da, gustoko itxu dela, gaur egun bakitzu hitza oso modan daula superelikagaia. Eta gaur egun fruitu lehor, baina orokorrean nik uste dut, ez? Bueno, a ber, zuk erabiliko duzena gero ere, superelikagai da. Intxaurra, bai, ez? Guria gainera, baina bada baita, ez, azkenean. Baina grasisa itxo ez da, ja, hori bai. Superelikagaia. Eta hori da, normalian vitaminetan, nutrizionalki oso interesgarria dalako, vitaminetan aberatsa, zuntzak, proteinak ditzu, eta antioxidatzaileak bai. Oso, jantzazu, ez, hau itxarraki bezala, ez, egunero eskukadatxo bat, hori bai, ez da berdina, almendrak ordine jatia, ero jatia, baina txigortutak gatzarekin, horreko ipekeruza bat eramaten dute, orduan, aldatu iten, kalori kontuetan da batez ere, orduan, aukeran, hauek hartu, kraskatu norberak eta azalda guzti, barruko azaldarekin noski, holan jatia, joerena. Oso preziatu bai, sukaldaritzan nola ez, baina kosmetika munduan. Asko erabiltzen die, azalantzako. Hori da, oine zuke, nik ezagutu nuen, umia izan da gero, hori, tripako marrak ero horrek entzeko ero, almendra irina, olioa oso gomendagarria. Irina jartzen bozo. Irina ekin gaixi ez. Olioa. Bai, oso nadala, iriantzako bai, holan, lehundu itxen dagoela, maskarilla antzera, eta masajeren bat nahi badozu etxien, masaje terapeutiko bat, almendra hori gabe bai, oso ona da. Eta usaiko zua dauka, bitxo hori bai, nik? Bai, usainan neutru bada. Ostra, ez dakit nik bikotia ematen zan, eta ni usai gozo aldera zan. Egia da, ontsa saltzen dela, almendra olioa, eta igual olio esentzial tantakatxo batzukin. Adiz, botanikoki bakitu almendra eta la rosa familia berekoa dira. Eta orduan, batzutan igual jartzen da, arroxa nolan tantaka batzuk, usain geixa emoteko. Baina bestela da, ez dut esango oliba olioan usaia bezala, baina nahiko neutroa da, Niko, bera ematen zana behintzat, ez dut olan usaiko zoa zeukala, eta pila gustatzen zidean ematen zanean hori. Eta ezagutzen jozok, ez da jatorri, baina holan deitzen dira. Zata, hau da garantzitsua gero dena jaisteko. Hau, toke hauek, dana, trinkoa geratzeko. Hori da. Zein ezagutu, Patri? Almendra jordaniarrak. Zu Jordania izan zarenean, almendra jordaniarrak ikusi txuzu? Ez. Ez que ez die guk ezagutzen ditugun almendrak. Die almendra gozoak, igual ikusiko zen ituzten, die kolore desberdinetakoak, eta die almendra batzuk azukrez bilduta. Holan, ematen da delan baba batzuk koloretakoak. Eta kolore desberdinetakoak dauz, la roxa, urdina, horiak, txuriak.
Eta bitu, holako edia. Hona ikusi. Baina zer da, holan? Almendra bat gordina. Baina gainetik. Hori da. Hori kakaueteak initzen da moduan txokolatearekin. Hori da. Bueno, trampantojo ez, trampao. Ez, da, gozotxo batzuk, horrek, azukrez estalitxa. Eta honek, oparitzen die Italian eta Grezian eskontzetan, bost ale ematen jako, gonbidatu bakoitzari, bost izan behar. Bost konkretuki, eta ale bakoitzak, errepresentatzen dau, bost desira. Bost desira. Zoriontasuna. Bale, lehena? Eskontza baten seguro zoriontasuna. Noski. Osasuna. Bale. Boterea. Bizitza luzea. Hori bai, hori erosten dizu. Eta emankortasuna. Garai baten, eskontze bazeien, umiek aukiteko. Dozena. Bai, eta bost ale ematen die, bost desira horregatik eskontzetan. Berez, herrialde bakoitza, tradizio bat. Bitu, ni 6 arrotzak horringo dauzkanko zogoie krema. Bai, 6 desira bakoitza. 6 desira. Gehituko diogu besteari, abertze gehiago. Dirua. Dirua. Igual boterea horti zoien, Bai, nik uste torti dala. Bale, labean ikusi duzue, nahaztu du gutxi, gero erretilu bat jarri, papela ondo bildu, eta erolan moldatu egiten da iskina guztietara, 175 gradu, 20 minutu. Hori, hain berri, utziko du gero epeltzen da, janingo du, baina, pantxineta egin behar danez. Pantxineta, gozogile kremat. Oingoan, klasiko egingo du. Kanela txotz bat, limoian beste erdia hemen utzi, laban bat uste nuen euken hemen, mitxe. Eta limoian azala botako diogu, larain azala nahi baduzu bota diozue, bainilla esatik ez. Eta hemen berdin da, pusketak, zenik esan dizuet eta indu behin baino gehiagotan, hemen, danan azten du batera. Gero hartu arrautzak eta dana ondo txikitu eta gero iragazten du. Zapore pila bat edukin dizen horko osai guztienak. Ordan, pusketa txikia baldin badaude, lasai. Hemen eskarrelako ibili behar gero arrantza egiten. Klasiko aldera joan baizeineten, hor gero arrantzan inbargo zenuten. Orduan, honek irakin inbardo eta, infusionatu egingo du. Eta bitartean joango naiz nazten hemen beste gopor batean, azukrea, irina eta arto almidoia erdizka. Nahi baduzue bakarrik irina bakarrik erabili alda, ero arto almidoia bakarrik, arto almidoia. Hau, hainbat errezetetan, erdi bana egiten da. Emaitza, niretzako berdina da. Batzuk esango dute, ezberdina dala, aldatzen dala, ez dakit. Gaur, altazken tradizionala da, zigor, baina guk bakitzue, normalian gozoak ekatzea itxugula, astelen gozoetan. Eta, horren erakusle da guri gozoak, asko gustatzen zaizkigula eta postreak. Baina, zein da postrearen historia? Ze postreak ez dira betidanik gure kulturan egon, ez? Ez da egon oiturai betidanik, hori bukaeran zerbait gozoakin bukatzeko. Oso intzatuta daukagu ontxe, eguneko menu bat jatera soiezen dian edo etxien, zehose gozoakin bukatu, ez? Izaten bada, txokolate pusketa txikitxo bat, edo postre oso bat. Baina, bada oso sartuta, behintzat gure egunerokotasunean. Naiz eta hastian behin bakarrik jan. Baina, beti kulturan eta historian ez da holan izan. Orduan, eskelen azukria luxuzko produktu bat zan. Hori izan bizun. Ez hauen eskuragarri mundu osoan zako. Abidez, ni akordatzen az, nera mama Juanitak esan da, bere aitak, nera mama Juanita 80 urte dauzka, pentsau, bere aitak, gaur egun hau ikositxula, eunda 25, bere aitak gabonetan eskatzen zauela azukre apurtxo bat. Eta gabonetan eskatzen zauen, eta gabonetan horan, berak hartzen zauen, kafia azukriakin baino, azukria kafiaekin. Eta orduan, gabonetan eskatzen zauela, zezan, luxuzko produktu bat, eta urtean behin hartzen zauen. Beraz, pentsau, eta gaur egun, pentsetan jarku zehose, beti hor egon dala, eta zehose, xumea, merkea, basikoa. Merkea eskuragarri daula, toki guztietan saltzen dutela, zeu bai ez dala, jun behar den espezializatuetara. Ni neukan lagun bat, kafesnea, azukra ez dezan botatzen, eta azukrak mendia egiten zuen erarte, kafesnean, etzan gelditzen. Ez da, pixat, ezajueratu indot, baina bosko jarakada haundi, baina hundiak, hartu eta edalontzi baten, bat, bi, hiru, lau, bost. Ez zeukan agina. Hola, purean dana, baina, Raúl, tío.
Ja, esan dozu bere izena, zure lagun danak zabitzen esaten hemen izenako itxagoak. Intimidaderik ez daukei? Sukaldaria, lagun ona dauka. Sukaldarien artean konfiantza handia dauka golekoak. Bueno, postreen jatorria edo aitzindaria era aintzinako Erroma. Eta orduan itzen zabien, bueno, gaur egun deitzen dana, sekundae, mesae, edo deitzen zana, latinez. Eta esan bigarren maila, eta bertan, gustatzen zituzten, edo nagazten zituzten, mai gozoak zein gaziak. Baina ez gaur ezagutzen ditugun gozoak. Baizik eta hor jartzen zain estia, frutak, eta ogia legamiarekin, hau da, opiltxo batzu, baina azukre barik, igual estia purtxo batekin. Orduan, horrek, gazixen artean, jaten zen fruta purtxo bat agua garbitzeko, edo estia purtxo bat agua garbitzeko, eta berriz gero gazira soie zen. Orduan, holan nahazten zabien, zapore desberdinak. Bueno, erromatarrak izan ziena, aurrena, golan, bukaeran gozoa sartzen, hori da. Eta gaur egun ohitura hori mantentzen dugula, ze fruta, naiz eta azukre gehigarririk edo azukre zuri gehigarririk ez izan, bada bukaerako gauza bat, ez? Eta bada postre moduan jaten dugun zeo zer. Eta gero, esaten da, horren aitzindaria, opilak eta estixana, hortik datorrela gero, banetonean errezeta, eta hainbat errezeta italiar gozogintzakoak hortik datozela. Zenbat ikasten duen txorienen, lagunok? Baietz? Zuek eta guk, ez pentsa gukolako dena dakizkiunik. Hemen, Patri, ikusi duzu, induana irakinduenean kanelak eta, bueno, esneak irakinduenean, kanelarekin da limoiarekin, hartu eta hau gehitu diet, arrautzai irinei eta azukreari. Hor ondo nazi eta berriro lapikora dena batera. Eta gero bai, hemen dauka prest, irestontzi bat, eta ni gustatzen zait, guri hosteleritza eskolan erakutsi ziguten hartu, honek irekin aldi bat, 10 minutu eta pauta utzi, esneak hartu dezan kanelaren da limoien zaporea, eta gero, hartu eta iragazi, hemen azpian genukan arrautzei eta hori. Hartu nazi, eta gero, berriro zutara, loditu arte, baina kanela gabe. Eta ni, gustatzen zitzaidan, dana hemen, dauka nire teoria, zapore gehiago hartzen duela, hemen dana bateri irakiten badugu, kanela txotxen bat hor puskatzen bada eta hori, baina gero kontutan eukin da, iragazin behar dugula. Orduan, oso gehiek krema ingo dugu, eta ero, ona, eta epelean gero, bai hasiko hemen dauzkat, bi ostore xafla, pantxin eta borobila izaten da normalean. Karratuan nina duzu, berdin da, hori ez da gauzat izan berdela, bai, borobila ez. Nik hor bi borobil dauzkat, eta bat oinarria jarriko du, eta ero, gainean, gozo gehiek krema, eta ero beste geruza, ostorea. Nik postreen historioekin jarraituko. Oso interesgarria. Eta, erdi aroan izan zen inflexio puntua, apurtxo bat, ze azizien ekialdetik importatzen azukrea, eta horrek bihurtu zauen apurtxo bat eskuragarriagoa. Alatabe, frailen eta mojen esku zauen, hortik badator bere fama, postrei handiak izan dirako historian zehar, baina alatabe zauen mugatuta goi mailako familientzako, kondeentzako, markexentzako, erregientzako, eta, herri xumeantzako, ez zauen azukrerik. Hori zan, luxuzko produktu bat esan dugun bezala. Eta gero, Ameriketatik, hasi zienian, horako beste osagai batzuk ekartzen, kakaoa adibidez, horia, gozogintza mundua, erabat aldatu zen. Eta gaur ezagutzen dugun modura 19. mendeko industrializazioa esker izan zen, ze horrek egin zauen, azkenian ekoizpen masibo bat, eta mundu osora zabaldu. Mundu osora eta etxe guztixetara. Orduan, gaur ezagutzen ditugun budinak, natillak eta olakuak, naiz eta erdiaroko moja eta fraileek sortu, urbildu ziren gure gana 19. mendean gehien bat. Hor landaketak eta kainaberanak eta Ego Ameriketan, gero handik azukrea eta jafintzen hasi ziren, eta luxu bat izatetik, lehen Jordania ipatu duzuen hortan, Jordanian eta handan oso gozo hartzen dute, eta dendetan ez daude kiloko paketeak. Daude 5 kilo, 10 kiloko paketeak azukreanak, eta gu familian erosketan otzaran eroan juten ziren 5-10 kiloko sakuekin. Zeran azukrea botatzen dite denari, eta egia da, hortzak zeuzkaten hoxean. Ja, ez zauzen. Ez, ziren holan guen geinikoak hortzak. Oso ondo. Ez da ekzuk pentsako zuelan 5-10 kiloko poltzak aukiko itxustela koda jatetxean, baina
ze koda jatetxean ez da hainbeste azukre eramaten. Koda jatetxea da René Frank chef alemaniarraren jatetxea, eta da munduko lehen jatetxea bakarrik gozoak zerbitzaten, eta horrek Michelin izar bat irabazten. Osa, dana dire gozoa bakarrik. Dana dire gozoak. Bere menua, olako dastatze menu bat edo, plater desberdinekin, eta bakarrik plater gozoak itxeitxu. Baina, alatabe, ez dira danak postreak. Zeberakin dagoena da, kontzeptu hau, guztiz eraldatu, eta bilatzeitxu beste zapore batzuk, gazia, mingotza, umami, bosgarren zapore hori, baina gozoen bitartez. Alatabe, ez jako azukre gehigarria edo azukre txurixa hainbeste erabiltzea gustatzen, eta erabiltzen ditu frutuak, erabiltzen ditu sukuak. Bai, osagai asko naturalki daukaten azukrea, zera izan du. Adibidez, azenarioa da erremolatxa, diela baraskixak, baina naturalki azukre pila bat dituztenak, edo gozoak dienak, horrek erabiltzen ditu saporiak eta emateko. Beraz, esaten daue, zuk zehose probatzen dozunean, edo bere plater bat probatzen dozunean, ez tala pantxineta bat probatzea bezala, baizik eta beste kontzeptu bat. Orduan espoz. Ez da, lez? Joango gara probatzera. Gustola hitza ikasten egon ginenean, batu ginen 3 lagun oso salea ginela, eta joan izan gara jatetxe Michelin izartu honetara, eta 6 postres eskatu bakarrik. Bakarrik postreak eskatu? Bai, dana, postre guztiak. Eta, holan, zerbitzat, zer? Bai, lehenengo nahi dugu patxineta, bigarrena zagartarta, 3. suflea, 4. ez dakit, turroia, edo, eta, bale, merkia batean zezan, gustura gatzen ginen. Eta, zuk posik izango zinen orduan, hori da garantzitsua. Olako jatetxe baten. Baina, pentsau, euren tarta esanguratsuena edo famatuna da, aran tarta, eta honek dauka. Alga gozoa, soja hartzitua, eta intxaur karamelatua. Ez dakit zutan joango ginen, baina hor dauen bat, Seguro. Hori ziur etzala joako. Seguro, hori. Eta, bueno, filosofia bardinakin, existitzen dira beste jatetxe batzuk bebai munduan ziar. Bartzelonan, hemen aipatu izan dugu noizbait Espai Sukra jatetxea. Dana bebai gozoak zerbitzatzen ditu, naiz eta ontxe itxita dauen. Taiwanen bebai badau minimal, nun, bueno, izoskitan eta postre izostuetan espezializatu dauen. Eta Nikosia, San Antonion, Texasen. Sukaldari guzti hauek, txaketilan da bakizu nola ematen dituzten holan izenak, eta batzuk esponsorranak eta, holan dentifrikoen da izenak eramaten dituzte holan. Txak, hemen, beraien esponsorrako dira. Ezke, tak. Bueno, koda irakurtzean, batzui jatetxia etorriko jako burura, eta beste batzui, ez duk ez dakit ikusitzun, koda filma. Ez? Ez. Ni atzuko, holan, Japoniako errezetan bat, eta zein da koda filma, ber? Koda filmak edo, bueno, koda kolan letrak esan dagoena da, Child of Deaf Adult, hau da, heldu gorren semea. Eta bueno, hortik doia hildoa pelikulana. Ze da familia bat, gorra dana, eta daukie alaba bat, Ruby, eta, bueno, da, alaba bakarra entzulia dana, familiakoa. Eta dauka, bueno, da, oso musika salia, eta, bueno, hor dau, debate, berak, erakusten dau, debate internoa daukala, alde batetik, joatia kanpora ikastera da musikan bere bidia jarraitzera, edo familixakin geratu, familixa zaintzera, eta, bueno, egisa da pelikula politxa dela. Apuntatu behar, sari asko irabazi ditxula, film honenan sarixa, gidoi egokitu honenan sarixa, eta bigarren mailako aktore honenan sarixa irabazi ditxu. Beraz, bueno, gomendagarrixa. Hemendik bakitzu, komendate ditxula, errezetak, pelikulak, liburuak. Banetarako daukau. Patri, 45 minutu goten gara hemen kontu kontari. Orduan 45 minutuan egia da, ematen duela denbora denerako. Hemen, ez dut ermatu. 2 postre itxeko eta dena. 3. Bueno, gaurkoan 3. Bueno, hoi, hoxe, hartu, eta hau itxin behar dugu, ondo, tak, holan, kraskatzen goaz. Eta ni hemen, buelta guztia, ez ekusteko niri, zema falta zaio honi, oindik, 30 minutu. Itxoin, egin da hori izan arte, gero etorka hoia itxita daukagula, eta margotzen, eta labera sartzen da etorriko. Eskulanetan azteko garaia, Oskai, labekoa pixka behiratu diet, eta orain falta zaio. Hemen dago, gorringo bat, eta esne gain koiaraka bat. Margotzeko, niri gehien gustatzen zaidan hau da. Esne gaina ez badukat, esnearekin egiten dut, baina arrautza bera bakarri baino, dirdira polita bat aratzen du. Bai, nik esan gainen, behitxu, ez da segula probau. Beti ikasten di gauza berexak. Da urte ostean txorinean.
Bueno, hemen ikusi duzu, ondo zigilatu du gutxi gora bera, hau, empanadilla bat izango bazan, ezberdintasuna da, ari tximiniak inbar zaizkiola. Hori da. Lurruntzeko, eta honi ez. Eta pantxinetak, hori gero daukana, eta hau, berez ustot, jatorriz Donostikoa dela, Donostien asmatu zela, pantxineta. Gipuzkoarra da, hori, behintzat bai. Nik Donostiarra gaina ausartuko nintzen esaten, bestela norbaitek hor zuzendu behar banau, txurienea bildua egite.eus, idatzi mesaz. Eta komentatu. Eta honei gehituko diogu saltzen dute, almendra laukitxo eta moztuta, bestela zuek hartuta labanarekin gutxi gora bera moztu, xerratan, ero. Xaflatan bai saltza dituzte. Hori da, nahi duzuna, baina oso komodu da. Eta gainetik bota, ni gustatzen zaik gero batzutan azukre pixka botatzea eta azukre hori karamelatzea, baina kontutan neuki gero honek azukre hautza eramango duela gainetik. Orduan, azukre faltan eskara ibiliko. Ni hori izan dago, hemen botatzen bai ezu, gaineko azukre hori karamelatu iten da, eta oso ondo geratzen da. Ze hona da, pantxineta. Bai, eta erresa, bueno, azkenien, ostoria erositen du, gozogi krema bat egin behar da, baina, bueno. A ber, aurrena, gure opila atera ingo du. Vale. A ber, zerdinon. Bueno. Usain eta itxura, goxua. Bueno, berantza doa. Barruko aldea ongo da, pixka gutxina, baina ez dauko presek. Horai, presa daukau, zeletxe. Bueno, orain, gauza bat, hemen garrantzitsua da, behitu, ikusten duzu hemen sarea dagoela. 20 minutu honen gainean. Gero, kendu ingo du eta 20 minutu sarearen gainean. Azpia ondo txigortzeko. Bestela geratzen da, azpia pixka gordina geratu alda, ze dauka gozogile kremaren ezetasuna. Vale. 20 minutu erretilu normalean eta 20 minutu bestean azpia. Sarean. Bueno, eta gero ja, itxoin oztu arte. Tatxan! Ikusi oso eskulananik... Ostras, latza, Bakitu bigotia egiten hain zuten, ni bigotea nola egiten, zer, hemen azpizia nola sudur bari bigotia? Pentsatu, hasieran irakurri dutenian arrautza margotua zala, ni pentsatzen zala, hori, asko tartaketa itxutzen la rosa, kolan, ondo finak... Baina hau da artizaua. Jangarria, ez? Haiek dia, azkenean, nire die, makina bate gauzkalo nundik ekarri dituzten, olako. Ez, hau guria da eta hau gainea, gero jana da. Hau garrantzitsua da, jateko modu ondo bala. Txorine txikia. Bueno, hemen dauzkagu, pantxineta, opila bera juntzeko, pixka denbora, igual. Bueno, barrutik gutxi, xamurra gondo, hori bai. Pantxineta gero, esan dakoa, azukera dutza gainetik, tamainoan egia da, hau da, peso astuna eta hau golt ez da gizia izango zan, harina, pixatzen du, Luma. Bai, letxez. Azkenean, almendra irinakin eta trinkoa geratzen da, Bai, bada. Bueno, a ber, orduan. Ia, lehiak eta norek irabaziko dagoen. Nik argi daukat, baina, ono. Ni oso osterre zalea naiz, Ni be bai. Oso. Eta gozogile kremazarea batez ere. Hori, bueno. Bilu, jatetxetan egiten dena da, normalean, ostoriain laukiak bakarrik eta eskatzen dutenean, gozogile kremarekin bete, gero hartu, hautza pixka bota, eta hori pantxineta ditzen diogu. Bai, millorria da gehiago, ez? Bueno, ez pantxineta moduan, ze betea da, millorria izango zen, ja geruza gehiago gertu beharko ziren. Hau da, 3-4. Bueno, eta hemen, gure opila, alderantziz. Jak. Eta lagunok, bueno, gozo hasi gara, gozo bukatuko du berintxau saltzarekin, eta hemen daude, gure opila versus pantxineta. Norek irabaziko du? Bien. Bueno, irabazi guk zehan ningo ditu. Hartu historia apurtxo bat mozteko. Nik lehenko aukot. Opila. Oso goxua. Almendrak egiten den guztia. Eta karamelatua da goxua. Baina, zekor, pantxineta da bentok izan. Zekor ez da lehiaketarik. Bueno. Holan ezin dozu esan, pantri, honek tongo dauela ematen du, lehiaketa ez dakit. Epaimaikideak ezin esaten, eske pantxineta donlokiat, ezin esan, honen pantxineta gazen moduan. Barkatu, neutroa izan binaz. Nire
neutraltasunetik. Honi, ematuntzat 9,5, honi 9,9. Amarra intxau saltzai, bale? Bale, nik esan ez. Diei 9 bat emango diet. Eta orain... Hori da, oin hirugarrena. Bastatuko dago. Daukat betekada bat. Nik osta, hortetan dauzkat, almendra postre. Bueno, 2 postre eta ontxe 3garrena dator. Intxau saltza gaur kanpionatuko programa. Eta, bueno, 3 gozo tradizional, hau da 3garrena. Berotuko ditugu esne gaina eta esnea, eta bertan infusionatuko dugu 5 minutuan kanela adarrak. Gero, bitartian, txikituko ditugu azukria eta intxaurak hautz bihurtu arte. Eta bixak nahaziko ditugu sumotelian 7-8 minutuan. Horrek, ontzitxo batzutan jarriko ditugu, utziko ditugu osten 2-3 orduz, eta zerbitzatuko ditugu xantilla purtxo bat eta intxaur pusketa batekin. Beraz... Honek, honetara zaitu uste damaten, intxaur saltza eta bada zerbait, nik beti oroitzapena... Gaina, ez bakarri gabonetan, gabon sarretako postri da. Bai, nik lehen garai batean, gure etxean ez daiten gaur egun, baina egia da, lehen amamanian itxezala, eta nire dukan oroitzapena, nire lehen guzua, Pablo, han botella batekin, arrabolarik ez geneukan, eta intxaurrakan birrintzen, eta hau, izebak eta arrebaritara esaten zioten, ikasi ondo egiten, Intxaur saltza hona egiten bazu, nobizua, errazautu paukozu. Eta funtzeon jakon? Funtzeon jakon? Ez da, ni arrabiak ez da egin intxaur saltzaik. Jena. Bale, horrekin ez entu ez da zu. Claro, ikasi basauen, auska, Eben, garai baten, iken zan bakarrik esniakin, basarri iken zauenakin, ze garai baten, gabonetan iken zan, turroia, ez zabenean dirurik turroia erosteko, intxaur saltza erabiltzen zan, ze basarri iken basauen esnia, intxaurrak gaina hori sasoian, jasotakoak hor udazkenean, eta, hau basan, etxean izaten zen zerbait bai, baina egia da esne gainakin krematxoa. Esne gainakin krematxoa geratzen da, eta gaur egungo hau zapaietera, moldatu hau dauena, baina hori, garai baten bakarrik esneakin itxen zen. Eta nire amamak, itxen zen bebai, gaztan honek ipurdixak eta sobratzen jakonak, horrek gordetze ditu, hilabete baldena hau edo, eta horrek infusionatzen da ditu bakarnakin da. Zaporea badauka holan bitxi haua, intentsua haua, apurtxo bat gazixa haua, baina ondo geratzen da prestaketa bat da. Hau, infusionatzen da bitartean, irekin aldi bat bide dago bakarrik, ingo ditugu hautzestatu bai azukrea eta bai intxaurak. Gordekutu ditugu. Gero apaintzeko, polilla batzuk. 3 burmuintxo. Bai, jakintzazu gero eta gutxio daudela hor, ez dakit neurria nola da. Gero pixka likidoa geratzen bada, nik sagutxo handi bat ikustu delako sukaldetik bueltak. Olako biankako sagutxo bat ikusi dut. Pasioan ibilida, sukaldetik. Sagutxo bat edo arrata handiz bat. Arratoia ez dakit, nik horren besterak... Sagutxoa txikitxoa dienien, Ostra, gupakizu, Eslovenian egon ginenean, nun izan zen, Koperren ero, hiriburuan. Ez da familikoa, kastoren familikoa. Baina arratoi itxura hauka, nire bikoteak arratoiak ezin ditu ikusi bezain. Nazka ematen diote. Bazien, imaginatu, arratoiak horrelako tamainakoak, olako busten, ez da izen arrara... Geroz eta hundixoak geroz eta... Baina itxusiak ziren. Eta gaina zeudenan, zelaianan, irian bertan, olako parke bat zegoen, natura pixka bat zegoen, eta han zeuden, erreka behar dute, ura behar dute. Eta han zeuden, pasioak, eta gure autokarana ondora, eta zauzta, zigor, ekusten basu olako bat etortzen, atarak utxeio eta bai, eta gero afalduik dugu hori. Bueno. Ez, zikinak ziren. Gaina holan, hileako ipetzu moduan ez da izolan... Zigor, zukaldaritza programa. Bueno, bai, holakoa esan. Biankakoa esan, eta jatorra eta guapoa gurean. Ioia, imaginatzen intzauz zen zaporia da papatian, arratoi bat etorri jara burura. Bueno, gai esan datoz. Intxaurrak, hemen. Intxaurrak osarian, Patri, onena. Bai, onena. Gozaltzeko ez daukat oitxurari. Bueno, ikerketa bat egin dute, gazte batzuk 18 eta 30 urte bitarteko gazte batzuk hartu dituzte, eta eman diete denei mueslia, osaltzeko. Batzuei mueslia intxaurrekin, eta beste batzuei mueslia intxaurrik gabe. Gero egin dizkieta holan, azterketa batzuk, eta intxaurrekin jaten ibili dienak, emaitza hobeak lortu dituzte,
intxaurrek gabe jan dituztena. Ditu. Eta hor esaten da, ez? Bueno, badago, frutak segun zeren forma dauka gure gorputzean onura egiten diola atal horri. Eta, bueno, egia esan zuk zer esan duzu? Burmuinak, ez? Bai. Badaukate burmuin itxura, eta, bueno, omega gantza onak dituzte eta hori, eta intxaurra jaten baituzue, gazteak hor bestaldean gazteen bat egongo da. Azterketan badaukazue, lasai, ez ikasi, intxaurra jan. Bueno, ez ikasi baita, ikasi baita. Bada ez ditxugu emango, bestela gurasoak etorriko jaku gero, bronka bota. Ez que txorienen ez hauztien. Hementxe, bueno, kanela adarrak kendu ditugu sotz batzukin, saporia emondotzien, eta gero, hemendik atala dugu, intxaur, azukre, hauts, Nasketa zoragarri hau, eta honek emongotza, bai, saporia, bai, testura. Berez, joango gara, hau egon bida, etengame mugitzen. Bai. Sortzi bat minutuen ere, egin da dagoen, hau da intxaur saltza esan dezagun, esnegaina erabiltzen dugu, eta ondo birritzen baditugu intxaurrak eta, 8-10 minutuan egin da daukazu. 10 minutu baino gehi ez duzu egarko. Orduen bada errezeta bat, oso praktiko, oso komoda, eta edozein momentutan egin dezakezuna. Zer gaur egon gainera esnegaina eskuragarri daukazue, esnearekin bakarrekin alduzue, baina denbora gehiago hor lurrundu egin beharko zen, esnea lortzeko emaitza krematxu hori gu nahi duguna. Alata be, hau, baserrixetan, lehen, edo amamak ikin zaren bezala, luzez emoten zan. Nik hau ikin dut asko, hau, zugaxuan kosinetzeko gaiu horretan, eta hor, 4 orduz egoten da. Iepa. Beraz, 4 orduz, solako testura krematxua, emoten da bila gatzatua dela, baina gaurko testura izango da, askoz be, likido hau, askoz be, krematxua bai, baina hartzeko oso atsegina. Eta niri hotzan uste, jat? Baina esaten dute pixkat epeltxo ero egia zapore gehiago dukala, epela dagoenean, baina hotza, oitxuran dioku hotza harteko. Hau esan da, Patri, txeia zuzken, albiste hau eman behar du. Albiste hau bai ero, bai, Norvegian ikerketa bat dira, eta Norvegian oso azkarra dira, eta horiek esaten dute mesatara da horrek esaten dutena. Bueno, badakizu, 20. mendean, horrek ikusi izan, gazteak gero eta azkarragoak zirela, ez? Elikadura hobea, ikasketetan eta bebai aurrera pausua eman zan da, baina oin ikusi da, 70. hamarkadatik honantza, jendea, gero eta tontuagoa esate itxusiagoa da, baina ez hain askarra ero esan da. Hori, intxaurrak ez dituztako jaten. Hori, baina badakizu noiztik aurrera indute, hor zenbaki bajarri dute, noiztik aurrera ja daon atzeraldi hori, ez? Jendea, gero eta askarra ba, 75-etik atzera. Eta zer gerratu zen, 75-ean? Niri berdin zen, ni 74-ean jaio nintzen, ni libratu nintzen guzti horretaz. Hau da, nik geratzen naiz, azkarren taldean geratzen naiz. Nik irakurri honen esatu, nerekin ez dute ikerketa egin, ze beste urte bat atzeratuko dute agian. Zara, azkenengo gizon... Azkarra. Bai, espezimenen utza bakarra naiz, nilakoak ez daude asko, eskerrak ez daude asko, bestela kabo mundua. Zentxe, pinganiotik, galtze hostia. Ia, azukrian horrez esne kondentsatua gehituz, hau, baita ere? Bai, zaporia emongo zotan. Beraz, honek, 10 minutu bide ditzu. Eta, Jarreko endo ninda. Jarreko endo ninda. Bakitu profesional bat nazela, eta nik etxeko lanak, itxe itxu dela. Eta hori, 75-etik atzera jaio zala, Baina, intxaurasko jan ditu. Hori da. Bueno, intxaurak, ez dakit nik, baina, intxaur saltza, bentzat? Bai, baina bazinen, niri badakizu gaztetan ez hitzaira gustatzen, Ez, ni beti ez da ido gozoegia egiten zuten, baina iruditu zai beti, ni intxaur salia oso amorratua naiz, baina intxaur saltza ez hitzaidan gehi gustatzen, ez? Eki baja, apainduko, ez negain apurtxo batekin, xantilla apurtxo batekin. Oso, ondo. Horrek sekula ez du gotzik egiten. Eta egia da bada intxaur saltza apaintzeko gauza, eta holan ez negaina pixatekin, Kanela hutz bate bai eraltzen bazu, holan intxaur bat, apurtxo bat inteligentiagoakia bihurtzen garen, ez dut pentsetan baina. Ez da zer egin ja, Patri, bueno, nirekin behintzat, ez da, nirekin ez behintzat. Bueno, hementxe, daukau, gure, intxaur saltza. Izenak esaten daren bezala, intxaurra eta saltza. Hau da, intxaur krema bat. Beraz, ez nahi apurtxo bat.
Boa, bederatzi laro eta bat. Hori nik lehenen ekien, koiaraka bajan eta... Benetan, Ostra! Esaten hauen, azkenengo gizon azkarra. 8 bider 7? Txa, hori ez du pertatuko, Baina, Ixon! Madrileko hiriburua? Madril? Bueno, Ba, gaur asteazken tradizionala, ikusten da txorien tradizioa dela, bueno, apurtxo bat tontuen aitxia, humori ez da baina galdu, ez da inoiz galdu bir, eta bixar eguena, osteguna, eta etorriko gara bueltan, zehose gixatzera eta kosinatzera, ez? No, baini olako patata tortilla ezberdin batekin torriko ez. Banik, beste behin, alberginia ekarriko. Eta Gora aurreko denboraldian alberginiak eta- albergini zalen abit. Hori, gora alberginia, gora txorien eta gora zuen. Eskerrik asko. Abiarte. Agur.